Asiren eskutik, hasi ez ziren non edo non bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat. Kaixo guztioi eta ongi etorri non edo non bideo podcastaren bigarren atalera. Gaur nerabezaroari begira jarriko gara. Nerabeak hobeto ulertzeak haien ondoan egoten lagunduko digu, zeren beti ez da erresa izaten haien ondoan egotea eta gainera lasaitasunari eustea. Gaur gurekin Izar Arregi dugu. Izar Arregi psikologoa eta familia terapeuta da eta berak lagunduko digu nerabeak hobeto ulertzen. Kaixo Izar. Kaixo, egunon. Ongi etorri gure txoko honetara. Eskerrik asko. Eta gure solasaldiari ekin aurretik, Anabel Arraiza aktoreak egin dizun galdera entzungo dugu. Non edo non entzun dut, aurren nerabezaroa saltatu egin dugula. Gaztetxoak zuzenean nerabezarora pasatzen direla. Eta ondorioz, entrenamendurik gabe utzi ditugula bizipen intentsoen aurrean. Hala alda? Bai, entrenamendu gabe eta gainea, hori, nik esatete, futbola ere, amistozue, nahiko nerbio izatea, baina ja derbi bat, ez? Bapatean, juteie gure gazte hauek, helduen egunerokotasuneko leia zutzura eta buru larri. Bai, guztiz adoz esan dunagin. Bai. Zer da aurren erabezaroan tokatzen dena? Eta horri erantzun aurretik agian, kokatuko dugu adinari dagokionez, ze adintarteetan hasten da aurren erabezaroa, ze adintarte hartuko luke? Aurren erabezaroa, izango litzeken erabezaroan sartu aurretik daun adina, eta normalean da 10-11 urtetik hasi, eta aurren erabezaroa izango litzeke 13 urte inguru arte. Hau nik askotan esaten dut dala 8 eskailera eta lehenengo solairua. Beste 8 eskailera eta bigarrengo solairua. Aurren erabezeroa izango litzake solairua, baina erabezeroan sartzeko. Eta gehienez lehen eskailera. Eta ondoren, ja ongo litzake nerabezeroa, nerabezero izatetik pasatzen gara gazte izatera, eta azkenengo 7. da 8. Aldaka izango litzakeia, gazte zaharra edo heldu jaio berria. Eta hor berriro ere dago beste solairu bat. Beraz, 8 atal horiek poliki saltoka egin beharrean, ez? Nola egin eta zer ikasi eskailera bakoitzetik garrantzitsua litzake hurrengo solairurako. Eta lehenengo eskailera horretan, aurren erabezaroaren eskailera horretan, zer tokatzen da? Ze ezaugarri ditu etapa horrek? Aldaketa fizikuk, psikologikuk, sozialak, baina bati bat hemen, nire ustetan oso garrantzitsu da ulertzie burmuina nola aldatzean. Ez bakarrik gorputza eta burmuina nola aldatzeien, ez? Eta hor dao David Bueno norbait egintzutina baldimau oso modu egoki baten esplikatzeu eta ulergarri baten esplikatzeu, zer nerabezeruen, zer zurrunbilo eta zer nahazte gertatzen dan neuronalki, ez? Eta nik nerera egokituta eta gaztiei eta gurasuei hitzaldiek eta emateakoen esplikatzetena zarritan da, amigdala izango balitzeke iturri bat, iturri hortako ura bapatian hasten da askoz azkarrago eta indartsuago erortzen. Beraz, amigdala izango litzezkela emozioek, izango litzezkela impulsuek, leheno igual neska bat edo mutil bat gustatzen zitzetan, baina beste ipe, oain derrepente, deseo sexualare ikeragarri jotzea, eta orduan, derrepente, askoz gehiago sentitzet, ez? Iturri urtako ura dago askoz intensia gehiagon. Amorrua ere, leheno amorrua nuen, 0-tik 10 eskalan 6 bat, asko azarratzen itzenean, oain amorrua dut 6 bat azarrez nahonean. Osea, oain 8-9 jutezat. Tristura ere bai. Tristura nerabezaroa eta aurren nerabezaroa eta tristura bapatekoa dira. Eta tristura hori ere, leheno pixkanearen gonun, baina adirazien gonun, gurasoak ere laguntzen
laguntzeko aukera zuten, ze oain askotan ez dute usten, ez? Baina tristura horiek oantxe naiz munduko zorioneko eta bapatean naiz munduko zori gaitzena, ez? Eta montaña rusa hori ere, bada amigdala egiten dalako aldatu, eta aldaketa horretan emozioen intensidadea, bai alde batera eta bai bestea, baitea asko indertu. Baina hori gutxi balitz, gero dano dakeu hemen kortez prefrontal, aurrekaldien, garunan lehenengo atal honetan, dakeu emozioen kontrola eta planifikatzeko gaitasuna eta etorkizuna ikusteko imaginazioa, ez? Eta hori izango litzake, sare bat izango baliz bezala. Beraz, esnea hemendik doa, hemen nata gehatzea, eta hemendiken ertetzen du nata gabe esnea, ez? Kasu honetan, asko erortzen danez, asko erortzen da. Baina ezke, sare hau, haurtzaroan egoten da, hola, ahul eta indar gutxikin, baina ura ere etortzen danez, intentsitate gutxikin, pixket eutzi egiten zaio. Baina orain erabezeroan, honek egiten duna da, baina hormonalki, genetikoki. Orduan, hau indertu egiten da, baina zabaldu egiten da. Beraz, lehen, lotza baldimanun, lotza hemen otezan, eta pixkat gorritu egingo nintzen, baina aguantatu egingo nun, amorrua baldimanun, amorrua hemen eustezan, eta behar bada ertengo zin, gesto txarremat edo ertera txarremat, baina kontrolatu egingo nun, negar gura ere, lehen, seguruenik, begiak beteko ez zitzaizkidan edo olako zerbait, baina saiatuko nintzen aguantatzen, baina eske, oain, dana goitibra digoa. Iragazki horren zuloak haunditu egin dira, ez? Haunditu, indertu, baina haunditu. Haunditu. Eta 25 urtekin, hau egiten da, zarea istutu. Berriro istutu. Orduan, nerabezeroko prozesua da, hain zuzen ere, batetik amigdala horren txorro hori gestionatzea, gutxiago, gehiago, pixkat hori regulatzen ikastea, eta bestetik hemen daun muskulu hau, prefrontalen daun muskulu hau, sare hori istea. Baina sare hau itxikoa, baldin eta ejerzitatze badeu edo lantze badeu. Lantze ez badeu, ez. Gertatu liteke ez istea? Gertatu liteke ez istea, eta 50 urteko jende asko da hori itxi gabe. Osea, heldutasunera iritsi gera, baina izaera bat edo pentsaera bat nera behena daukaguna. Eta horra adibidez konsumoak egiten duen eragina, eta horregatik esaten da baita ere, batetik konsumoa oso desberdina da, porroa erretzea 16 urtekin edo 36 urtekin. Ze buruan egiten duen kaltea desberdina da. Eta da plastizidadea gaur egun dago ikertuta bukaera arte daola, iktuz bat ematen baldin baio 60 urteko bati edo 30 urteko bati hori ere mejoratzen da, alegia plastizidadea dago beti, baina nerabezeroko plastizidadea da, klaro, hau dago, eta nik gauzatet futbolian da bezala ez, kiroletan bezala ez, bat adin zarrokukin jolaste dianian, asko bildurtzei bezala jolin, eske bat zarrokun kontra dakeu, edo bat gazteokun kontra, edo zergatik, urte batetik beste izugarrizko aldaketa egite belako, eta asko zinder gehioak ebelako. Baina ni desarrollo barren, espaldimaet entrenau, ni ongonez desarrollauta, baina ni izangonez futbolean txarra. Futbolean, eskubaloian, edo saskin. Eta zu aldiz, behar bada, oraindik ez zaude hain desarrollauta, eta behar bada ez dakazuen beste inder, baina teknikoki eta bisitasunian, irabaztia zu eta baloiak entzia zu. Beraz, garatu inberda, baina entrenatze espaldima, hauek gehatzei hola. Aldaketa horiek orduan hasten dira aurren erabezaroan, eta luzatzen dira, esan duzu, 25 bat urte bete arte. Aurren erabezaroan hasten da lehenengo amigdala.
Azten da lehenengo amigdala intensia gehiago sentitzen. Eta gero korputzeko aldaketak. Korputzeko aldaketa horiekin ere zitu hau inbertzea. Gu kilo bat gehiago, kilo bat gutxillo, desberdin ikuste baldin magea, bapatean hauek, nik ese bat naka nere mailatan, eta oain eme bat ere aukeran txikitxo. Gorputzen aldaketak eta gorputz horrekin zu eroso sentitzea oso zaila da. Oso zaila. Eta gero baita ere, azten dira, ja aurren erabezerotik erabezeroa pasauta, horrazteia galdetzen, helduen mundura sartu naiz, zautzentan heldua baino hobea izanek. Orduan, hor dator, ni naiz, ez naiz bakarrik Maialenen alaba, edo Perun semea, edo ni naiz. Beraz, individuazio prozesu bat eman behar du. Hori da aldaketa psikologikoa. Zeregin psikologikoa. Nor naiz ni, zenbateraino balio dut, ze badirudi balio espauzu nor naiz ni horrek ere ez dakela indarrik. Galdera asko sortzen zaizkie etengabe, ez? Eta gainera esaten ari gara, etapa luze xamarra dela, ez? 10-11 urtetik 25 bat urte bete arte, nola kokatu behar dugu hor gurasook, zein da gure zeregina, nola lagundu behar ditugu? Jakingoa, no? Saiatuko Neure alabain perfecto erantzuten. Bai, saiatuko erantzuten. Eta kasu eta momentu, eta egia da, aurrenera bezaroan, horre hon bergea. Baina aldiz, ja, 16 urtekin, 17 urtekin, utzien behar ditu juten, eta beak esperimentatzen, eta beak hankazartzen. Baina 16 urte arte, horre hoti garrantzitsua. Beste gauzia, hor nola egon. Hor, eta beste adibide bat jartzen dut, ez? Egon berdeu, txakur bat izan ginen bezala. Baina txakurre ere, pastor aleman bat izan ginen bezala. Ez arratoi txakur bat izan ginen bezala. Logela jaso, ikasi aldezu, hartu aldezu txaketa hartu. Osea, ez. Ja, arrato txakurrak eta zaunka txiki horiek bukatu dira. Eon, eskuragarri eon, baina espazio hautzita. Isilik, konsejo batzuk bat ditu, neuri kostatzen txitenak aplikatzie, baina ideala zer da, eta nik ikusitakun esperientzien arabera ze funtzionatzen, askotan da, txakur batek zer egiteu. Txakur bada lehala, txakur batek zaindu ite zaitu, txakur bat hor dao, txakur batek ez zaitu juzgatzen, eta babestu ite zaitu. Baina zu etxea sartzen zenin, txakurra ohartu da, zu etxea sartu zehala. Eta zu bakizu txakurra ohartu dela. Beraz, jakin berdu, zu festa batetiken etortze aldima semea, jakin berdu, zuk bakizula etorri dela eta esnatu zehala. Baina, behar bada, logelatik etxe hartetzen. Komunikazio isil badago orduan. Bai, eta konfiantza bat transmititzen, baina eraberin babesten. Eta askotan, naiz iruditzezagu ulertze baldimabe onartu ingo bela araue. Ez, ulertu harren, izurra ingo jo behar hauek. Baina ulertze be. Orduan, kontra ingo be. Eta kontra ite hortan, ez da aiz zuri kontra. Aidaiten zure rolai kontra. Autoridadia aidaiten kontra. Ez zuri. Eta gaina kontra iti zanu da. Kontra ezitie, kezkagarri jo da. Garrantzitsua da orduan zerbait pertsonala bezala ez hartzea, ez? Ez da gure kontrako zerbait. Da bere evoluzioen inberra dake kontra. Nei, neuro alabak zan izan dit, ezken niko sentitzetan amorro hau eta leheno okista ondo eroitzen zenidan da, oain ze letxe pasatzen zatama. Ezin zaitut ikusi, ez? Batzutan, kiston lata madri matezu. Eta bitu, lata madre, ez? Itze beak ezategu, ez? Baina ez da nerie, eta hau gaina gertatzen da, askotan gertatzen da, ikusten baldin badute guraso bat aula, izaera aldetik, edo pena ematen baldin maie, banaketa baten semeala horren interpretazioen arabera
geizki pasatzen dalako, edo dana dala, ez? Ez dia talkeiten hausartzen. Edo geixo baldin badu ama, eta ni azarra baldin badu nera amakin, ama edo aita edo figura ezitzailea, Ni azarra baldin badu nere zaintzaile horrekin, eta zaintzaile hori behar bada, joan egingoa mundu ontatik, ezin naiz azarrau. Edo depresio batekin baldin badakan nere ama edo nere aita, nola bialdu berde popatik hartzea. Eta ikustu baldin badat ezin indabilela alde batetik bestea eta bar, neuri ematit pena, edo neuri ematit kezka, edo torrun ezin dut azarrau. Orduan etapa hori ez dute bizitzen, behar dan modu hortan, esan nahi dut, autoridade aurre eginez, talka hortan. Guraso bezala, gure seme alabai pena emate bai hau, edo gure seme alabak gutaz kezkatze baia, edo gure seme alabak gurekin espadute binkuloik, ez dia gutaz gurekin azarrako. Gutaz ahaztu nahiko dute, ebitatu, baina azerretu ez, enfrentatu ez. Orduan, aserretzen baldin badira, gauzak ondo doaz, ez? Hori da, buruan euki bar deuna. Eo, sobreprotekzio batetik ja pasau gehala. Beste guraso batzuk askotan joaten dira behaien berragatik, edo behaien historiagatik, edo behaien gu ere pertsona gehalako, talde unaite deulako, oso lagun izetea. Guraso askok oso harreman txarra eukiebenak behaien gurasukin, gero ez dakite behaiek azerratzen behaien seme alabakin. Eta irutzi zaie behaiek sentideben amorrua behaien aita amakiko, sentiko dutela behaien seme alabak behaiekiko. Eta hori nire inseguridadiek eta nire beldurrak egiten du nire semiek ondo ondaien, nire alaba ondo ondaiela, eta importantina beha ondo goti da, eta orduan tori mugikorra, tori paga, ez da ezer gertatzen, gaztizetie bizitziko garaia da, eta orduan daukate izugarrizko kezka. Hau banaute dauden eta inseguridadeak eben guraso askok daukate, oso guraso zorrotzak euki dituztenak ere bai, eta orduan hor guraso hau lagundu inbertzaie. Ze gure seme alabak lagun asko eukiko dituzte, neska motilio bikote asko ere eukiko dituzte, baina gurasoak gehienez bi soilik. Talka aipatu dezu, ez? Eta askotan, behaien erantzunak ebai oso, gugandik distantzia hartze horretan, ez? Oso laburrak eta askotan monosilago bidez, ez? Bai, ez, eta gutxi gehiago erantzuten digute, eta askotan guraso bezala horrekin konformatzea ere, etzaigu erresa suertatzen, ez? Bai, baina... Konformatu inbar dugu, ez? Ez konformatu, batzutan pentsara dugu, zepak, ze ondo. Hau ere, porque ez da gure seme alaba da edade batien non aurren erabezerotik nera bezeroa. Baina gu gaude adin batien, hasi 40 urtetiken aurren erabezeroa, eta 50 ja gazte heldua danin. Orduan, gure adina, guia heldu zaharrak izatea pasatzea geha. Ja urrengo beste da jubilazioa, Osea, gure gurasoak ere zartzen nahi dira, guk ere gure espazioa berdeu, eta guk ere ama izetez gain edo aita izetez gain pertsona geha. Orduan, non dao ni bat, ez ni ama bat edo ni aita bat baizik, eta ni bat, ni Maialen bat edo ni Peru bat edo ni Ramon bat, ez? Nun nao ni. Orduan, eta nola kokau nere gurasuk hiltzen nahi baia, edo geixo baldin badaude, edo hor nun kokau nera nahi arrebakin, ze hori dana ere piztu itea berriro ere entzi kontu, beste kontuk, eta nun kokau nere bikotikin bikoti baldin maket. Orduan, eta profesionalki ere, bada garai bat, gauza berriak topatzen juten geana, eta beste era bat egiten haste geana gauzak. Behar bada, aurrak txikia direnean eziketa zentratu naiz edo lanera baino da trote, eta ja behin adin batetik aurrea eta ja gure seme alabaia nerabe danean, batzuk unibertsiadea edo modulota edo joaten direnean, gu ere hor denbora gehiago daukagu libre, buruz ez, kezkak nerabe zaroan gehitu iteia, baina denbora fisikoa
Eta orduan hor oso ondo sentitzea pertsona bat lanian, ze lana kontrola hoiteu. Aldi seme alabak ez. Ja. Eta bada garai bat profesionalki gauza berriak sortzeko. Orduan ere gurasoentzako askotan aldaketa garaia da. Eta hor zentratzi mundiala da. Mhm. Eta idealismo bat agurtu berdeu. Agurtu berdeu idealismo bat, familia polit hori ez, oporreta junta partxizean jolazte genuen etapa hori, oin oporreta jute geanin ere, da bere mugikorrakin gela batean, beste mugikorrakin beste batean, eta nina hau telebista aurrean esaten una, Eta zingo eto hain, ez? Zingo eto hain, eta aldemena behitu, aldemeneko aldema da, eta zer dau, nun hau, eta hain ispilu behitu, eta ema zesar, zer dau? Zer dau, etapa bat. Gero, bada beste ezaugarri bat, eta da dena ja nahi izaten dutela, ez? Itxoitea asko kostatzen zaie, eta garrantzitsua izango da baita ere, ez? Umetan bezala, garaiontan ere, aspertzen jakitea, ez? Nik izatet, aspertzen jakitea ala zoriontasunen giltzia. Aspertzen dakienak, eta dakigunak, ez dakitenak bakarrik, ez gazti bakarrik. Guk ere emateu ez dakiula aspertzen, hori, ez dakigu oporreta jun, eta nire gaztikin egon naiz bi egun eta aspertu inaiz, aspertu inaiz, aspertzia ez da ezer larri, Entrenatzeko modu bat, sare hau gestionatzen laguntzeko modu bat, aspertzen ikastia da. Aspertzen ikasten baldin badezu, hausnartzen ikastezu. Tristurak gestionatzen ikastituzu, idealismuk orekatzen ikastezu, eta aspermenetik gaina dator sormena. Eta dator jakimina. Eta dator gero harremantzeko gogoa. Eta dator impulsibidade horren Jetxiten da hori pixkat, ez? Bagarrik gaur egun dauketela enbesteainoko dopamina dana ja. Baina hau erropak erosteagun den da eta baldima da probatzeko hau ontxala bi aste gertau zitzetan jun alabakin erropak erostea eta probatu ingoitugu erropa berriak, gorputzaren aldaketa honekin, ez, 16 urtekoakin, garapenean nire alabaren kasuan, pixke berandu etorri da, orduan gorputzaren aldaketa oain etorrizako erabat, eta erropa danak probatu gabe, ja ez dakit talde zein dan, orduan probatu inbertzen, baina kolan, zaio inbertzen. Baina, esatezin, ez, hau ondo eukikoet, berdin da, baina 10 minutu zaioteko. Ja. Ez dakite zaioten, ez da gustoko zerbait erosi behar dutenean ere. Eta esfortzua? Esfortzua, irutze zaie, esfortzo pixka, barik geltzei jo, Entrenagabe baldin mazatu, zeitun barik geltzei zu. Eta zeitun esprintin azte baldin mazea. Orduan danana baldin mazu, ja, eta askar. Lotuta dijoa dana azkenean, ez? Orduan, nik ikasi berbaldemat gai hau ikasteko lehenengo inberdet, beroketa ariketa bat, ez? Kirolin inbertan bezala, beroketa ariketa hortan, inberko pixke gainetik irakurri, eta ja behin zentratzen nahi zenian, zen ere euneko emangoet 10-15 minutu ikasten jarri ondoren, hor ja dauzkat beste 40 minutu, entrenamentu arabera, batzuk 15, bestik 40, baina asko entrenatze basea 40 minuturaino, nire kontzentraziko gaitasuna eta nire potentzial guztia hor daket. Kiroli mesalax. Gero ia nekatzen jutea, eta atentzilu ere geisten dijoa. Baina hauek, golpetik, azteie, beroketa gabe, orduan golpetik nahi debe, zerbait hartu, eta ja ulertu eta ikasi. Ez, zerbait ulertu eta ikasteko, etxoin. Eta igual lehengo ikasi berkozu, edo entzun berkozu, hori ez, batxilergo bin, Aristoteles ulertzeko filosofian, igual ondo tortzezazu Aristotelesen biografia ikastea, edo entzutea, eta podcast hori entzutea. Ja, baina biografia ez da azterketan sartzen. Ez biografia ez da azterketan sartzen, baina horrek lagunduko izu, ulertzen, baina jana ebe, zuzenien, edo ligatzeko ordune bai. Jana ebe, nahezu estezu nahi. Bai edo ez.
Orduan, iztan me gusta matizut. Erantzuteizu, fu. Ez da. Ez. Gaina, xarma jolasa daka. Xarmak guzti hori daka. Hor da benetan jasotzezunin. Zu mendizaletasuna ere izer dituz etortzen da. Zuk ba hori ez? Laboan kantu torrezat ez? Maite ditut nere bazterrak, noiz maite dituzu. Ba, ikusteztezunin eta jakimin hori ezin intzuzenin, da nekaute zuzenin, eta baina zukite bazu helikoptero hartu, eta 3 erregemaian kokau, ba, zuk hor bistak ikusituzu, ba, oinez jundana bezalako txik bistak ikusituzu, baina sentitu, mendia ez tezu sentitu. Eta gero gertatuko zaizu gaina, nola, helikopterun jozean, mendi gailur guzti, handi guzti horietara, gero ondoren, ilotzezean nien, mendizka txiki horretara, batetik zeitu nekau, eta bestetik horko bistak, Tardun daude konstantemente, nunbaitea oporreta jote zaninen, daude konstantemente, iztan azaltzean, torre hori ikusi berdeu, oin pareta hori ikusi berdeu, oin ez dakize, eta orduan, emateu zaudela, venga, ikasi, venga, atea hartatu, vale, ikasi ira jungea, Korrika beste nubaitea. Venga, oin, are, Jesus. Hemen ditugu kasko batzuk ere izar, askotan ikusten ditugun erabeak, ez da, kaskoak jantzita. Zertarako erabiltzen dituzte kaskoak? Gu ez entzuteko, haiek nahi duten entzuteko, mundutik isolatzeko. Danete bisket. Bai? Baino, nik usteet gehiago dala behaien mundu magnifiko hortan sartzeko. Hor behitu erdazko zer dan entzuten dutena. Eta zer dan ikusten dutena. Eta gaur egungo gurasoek daukaun, gurasoek, psikologoek, zitzaileek, irakasleek, psikiatrak, gaur egun dakagun haundiena da, erronka haundiena eta zailena da, sare sozialak, eta mugikorra, eta mugikorretik entzuten duten musika. Entzuten duten musika gaur egun reggaetoia, eta reggaetoien atzetik dauden mezuak. Eta mezueien atzetik gu nola ikustedean. Orduan gu gaur egun gaude eta politena izen arren gaude begirasun horrekin eta parre horrekin eta lehen musu horrekin eta bar, eta hauek daude 13 urteako pornografia ikusten. Orduan behaien garuna espaldimadago prestauta eta filtro hori espaldimadago, eta derrepente amigdala hortan berez ere intensiade handiakin etortzen baldin bada, baina intensiade handia horrekin etortzen dan horretan gainetik sartzen baldin badeu informazio bat ez dagokiona bere garunari, ba hori ez da filtratzen. Eta orduan filtro gabe barneratzen da. Garrantzitsua da hortaz kontziente izatea, ez da? Behareien garuna oraindik ez dagoela prest, zenbait informazioa eta zenbait kontzeptu barneratzeko esango dugu, ez? Eta nik hemen eukiarren 10.000 jateko, ni aileatzen momentu bat bete ingo naizena. Orduan ez gehiago eukitzeatik gehiago jangoet. Plateretik gauzak endu behar ditugu, ez? Edo? Eta poliki gauza diferentik probatzen jun jakiteko zein dan nere gustoko fruta o zein dan nere gustoko zer. Baina golpetiken fruta danak jaztakit ez da ze gustatzaten da zer ez. Dana proaude, baina porque zagarra ere, zagar berdea, zagar gorria, zagarra gustatzaten ez jakiti ere, izengoa zagar bakoitza, eta hola gauza, baina hau da, ez ja zagarra probadet, ez oinau probadet, ez oinau, eta orduan, askotan batzu die, uste lesbianin izela izar. Bueno, jungo za ikusten ez dakize. Ez, uste bisezuala naizela. Bueno, jungo, osea, poliki, etiketatu gabe, ez? Zerati jakin bezu jungo zea deskurritzen, poliki, baina ja proba hor da.
Porque, claro, ikusi ebe, 14 urteako ja liau estana pringago da. 18 urteako oheratu estana ja oso itxuzia izan behar du. 20 urteako ja 3. bikoti uki duzu. Daude, hola, pu. Markatuta dazkate horre. Eta beraz, kanon horietan sartze espazea, zerbait gaizki dago. eta orduan, ez? irutze zaie gaina guztauin bertzat. Ligatzi, horrekin oheratzi guztain bertzat. Eta Hori guaia dalako. eta ikusietelako nire pantalla guztietan, hori atsegin ala eta zoriontasuneko bidi dela. Eta, klaro, behar bada gustako zat, baina gustako zat poliki jute ba naiz eta nire ritmoa jute baldin ba naiz. Eta ez guztain bertzatelako. Eta aipatu dugu, ezta? Sare sozialak harremanen erdi-erdian gainera. Sare sozialak eta bapatekotasun hori eta dopaminan fu hori eta isolatze hori. Beraz gu egon gaitezke alboan eta ni kaskukin baldin banao. Ni nao kaskukin ere musika entzuten eta nire mugikorrai beira eta ni hon naike Jupiterren dazu Saturnon. Eta gaude alboan. Beraz, kaskoa bai, baina kasko hoien atzetik ezin dugu imaginau zen mundutan dauden hauek. Eta gero, askotan pasau izentzatena nahi adibidez da, igual konsultan, ordu bete batin, igual nerabe bat, triste da ona, eta gizki pasatzen nahi dana, eta idea oso beltza azkena, eta bar, ez? Igual, etortzen da, eta hor lantzen dugu, eta ordu bete batin nola etorri da nola jundan, izugarrizko aldaketa eman du, ez? Eta ertendu atetik, beste begirada batekin, eta gaina igual elkarrizketa barre txiki batekin ertendu bukaeran, eta birkolakatu ditu bere sentipenak eta bere gauzak, eta ertendu ondo, bale. Baina nik ordu betin eman detena, astebeteko ordu betin eman detena, etxea jutea eta bere algoritmuek esate aldi maio, beste bat, bere buruatik entziten, sí, porque me siento triste, segi. Nik ordu betin indetan lan guztile, etxea jun, eta hirugarrengo TikToken izurrauzat. Eta maite mintzi eta obsesionatzie. Maite mintzi eta obsesionatzien arteko desberdintasune ez da. Orduan, maite mintze bat bukaduan nien maite mindu, ez? Mindu atalea jute gehan nien. Eta gure arteko harremana hautzi da nien. Ni etxea jun, eta baldiman nao Instagramen zure argazkia ikusten, eta zure kuadrilakuk ere jo baldimau zurekin, eta baldimakit segundu ero nuntzauden, hor nola Zailagoa da, ez? Nola ahaztu Min horri behar da. aurre egitea, claro. Eta gero gaina, ohitu baldin naiz goizetik, egunon, bai, elkarrizketa sartu naiz elkarrizketa, bai, bukatut elkarrizketa. Osea, kontrol hori, ez? Zenbateaino nahozutaz, maite minduta edo gustoko zaitu zenbateaino, edo zenbateaino nahi dut jakin zuzertan naizean, edo nahi dut jakin, eta zenbateaino egia diskuratzen, maite zaitut, zutaz dakitekin. Osea, netaz daki, netaz kezkatzen dalako, edo netaz daki kontrolatu nahi naulako. Edo ez dit erantzun bere mundun daolako, baina baket seguridade bat netaz daola, eta ez daket erantzun berrik, eta ez daket esan berrik nun da hon, ze garbi sentitzet matxen naula, edo nerekin nahi dula, edo, ez dit erantzun, ez dillo eta xola. Orduan, osea, nik gaztikin lan iti guztaitezat, baina gazti izeti ez nuke nahi. Gara izaila da, ez? Aldaketa asko, Nire ustetan, kokatzen, gure garaien gazti izeti baina asko zailo da, gaur egun izatea. Eta nire guraso izeti baina asko zailoak euguk guraso izaten. Guraso izateko gure papera lehen aipatu dezu, ez? Pastor aleman. Bai. Hori izango litzateke zure aholkuri, ez? Bai. Garbiena edo. Doberman izan gabe. Doberman izan gabe, hori da. Ez Doberman, da ez arratu izakurrare. Pastor alemana.
pastorra Belarrik, alemana. tak, zutik, begiratu, segurtasuna hor. Antxe geldi, Leialtasuna ez? hor. Eta Adi baino geldik, eta eta isilik. fidatu haurtzaroan babesuna izan bau, eta haurtzaroan maitatutako aurra izan baldima, hori hor dago. Hori hor dago. Oinarria hor dago, Bai, ez? bai. Oso ongi Izar, mila esker gaur gurekin izateagatik, nerabeak hobeto ulertzen laguntzeagatik, Saiatzen jarraituko dugu. eta zuei ere, mila esker gaur gurekin tarte hau partekatzeagatik, non edo non, hurrengoan ere hemen izango gaituzue.